Kaixo berriro etxean direneri, hemen daukagu gure emozio behia, ilustrazio behiarekin, aztertuko duguna. Ze emozioa da hau? Bakardadea, la solitude, la soledad. Bai? Hemen dugu ilustrazioa, eta nik hemen direneri eginen dizkiet galdera batzuk, eta zuek ere erantzuten alduzue etxean. Bai? Lehenik posatuko ditut galderak, hemen ez da erantzuten, eta ondotik moztuko dut bideoa, eta hemen erantzuten alko dute lagunek, eta zuek etxean erantzuten alko duzue, familiarekin ere frantsesez edo erberaz, edo ingelesez, edo slovakiarez, edo nahi zuen, hizkuntzan. Hasten naiz galderekin. Zer da ikusten duguna lehen planoan, aurrean? Zer ikusten dugu hemen aurrean? Gero erantzuna. Bigarren galdera da, zer ikusten da bigarren planoan, hondoan, en el fondo, au fond, azken planoan, zer ikusten da? Hirugarren galdera, uste duzue ikusten duguna hurbil edo urrun, hurbil edo urrun dagoela. Zerbaitek zeharkatzen du, quelque chose traverse, ilustrazioa. Zer du zeharkatzen ilustrazioa. Lehen planotik, bigarren planoa. Ondotik. Uste duzue norbait badera, hantxe? Norbait bizi dela, hantxe, azken plano hortan? Zer gaitik, zure ustez, han bizi dena, edo bizi direnak, ez dakigu, zer gaitik joan dira arrat bizitzera. Horiek dira galderak ere etxean erantzuten alko duzu, eta guk hemen eginen dugu, zuek ez duzu entzunen.